Izan ere oindala hilabete, urretxuk izan duen nire iritzize kirolari onena izan ez bada ere onenetarikoa utzi gintziun Ramon Jurrebaso eta gaurko honetan berari ere tarte bat utzi nahi genioke. Bere sendia hemen dago gurekin, hemen dira bere alarguna Ines, bere seme alabak Kiski eta Xabi, biloekin batera. Oindala 2 urte Euskal Herriko lehen mailako txapelketan azpi txapelduna izan dagoa Jon Irazu, Iñaki Azurmendi, Euskal Herriko lehen mailako 2 txapel pilatzen ditu aizkolaria eta urrezko kopako finalista aurtengoan. Eta 6. aizkolaria, Gurrutxa Azpi baserrikoa Zumarratarra, Xabi Zaldua. Hauek izango dira aizkoran aritzeko 6 aizkolariak. Asai. Hablo de azkena hasi eta aurrera buelta hartzen Iñaki Azurmendi. Lau. Y ahora sí. Azpi. Zortzi. Amar, berrogeita bost segundu dagoeneko. Berrogeita segundu. Mami. Amaitu, berrogeita segundu. Lauzun dira. Berrogeiteko, lau.
Hogei segundu. Beste bi berriketa horretan edo gauela. Hamasei. Lanzeneko gasondia, gozatzeko modua. Horitek. Lasai. Jonatzen. Bota. Karri besokin atzea, hoitek. Bat. Lasai. Jonatzen. Bi. Ondo niveldu zen, Lasai. Edu dotorri atzea. Lau. Hamabi. Sartu bera entzalatzen. Aurrera egiteko, enorenako lokaleko honen azalietako punto desberdineta. Ya que es, Eso va,